Kartoia papera gure izak erakusketa pandemia garaian hasten da. Testu inguru hortan, hasten naiz lanean, etxean ez daukan gauza hunderikan, kartoia papera eta gure izak, hortik dator izenare, eta hasi nintzen egiten nolabait kolas batzuk, argazkiarekin, testu batzuk ere behi jasotzen, eta kaja batzuk neukan, da kajak desera egiten, arkitektura batzuk egiten. Erakusketaren mostra hortik dijoa, gorpuzten da 3 elementu horietan. Dago poemario espazial bat, fotokolasak ere bai, eta 3. blokea izango litzake kajarena. Hau guztia hasten da etxe barruan, itxialdi hortan hasten da, gorputza bere hasi izan handitzen, zabaltzen hasi izan, eta etxia txiki gelditu zen, eta espazio bat aurkitxo behar nuen, hau garatzeko, lantzeko. Dinamoen berri banekin, eta lehenengo egunetik atiak zabalik eman didate, eta eskartzekoa da, ez talako errazi izaten, egolako volumena hartzen duten erakusketak, espazioak behar dugu, eta dinamoan topatu dut espazio hori, eta benetan eskartuta nago. Erremate poli bat izan da, dinamoan hasitako lan proiektu hori, eremu edo espazio hontan doi proiektuan rematatu edo hemen bukatzea bere ibilbidea. Juan Luis Morazak esaten duen bezala, artistak holako gauzak aurkezten doanean ez duela bere autoritatea ezartzen. Bere hutsuneak, bere desioak azaltzen dituela lan hauetan. Beraz, artistaren lana ez da ikuslea asetzea, baizik estimulatzea izango litzake.